Arratsalde on Euskal Telebistaren ikus-entzule zareten guztioi. Lekeition gara eta ikaragarrizko ikusmina dugu Euskadiko txapelketaren atarian, eta egia esan emozioa izango da bai emakumeen mailan, baita ere gizonezkoen estropadari dagokionez. Gizonezkoetan badira 7 urte bizkaitarren nagusitasunarekin Euskadiko txapelketan. Mantenduko da hori, aldatuko da, lortuko dute gipuzkoarrek azken urteetako nagusitasun hori haustea eta gainditzea. Hori gaur ikusiko dugu hemen zuzenean Euskal Telebistaren bidez, estropada eremu bikain honetan. Ea zer dioen gure adituak, Ibon Gaztañazpi, arratsalde on. Baita zuri ere, Mikel. Euskadiko txapelketa, hau ez da liga, hemen asmatu egin behar da, eta ikusmina badago, ohorezko txanda benetan bikaina eta itsasoa nahasi xamarra. Bai, bueno, ohorezko txanda esan da bezala bikaina geratu zaigu, eta itsasoa argi, ondoko itsasoa hemen gure kosta kantabri honetan bezala ipar-mendebaldetik sartzen da, baina haizea gaur haize iparra daukagu, ipar-ekialdeko ikutuarekin, eta horrek zer sortzen du? Ba, batetik haize olatuak eta ondoko itsasoak talka egiten dutela, eta egia esan arraunerako hemendik dirudiena baino desente kaskarrago dago, non eta Lekeition estropada eremua ikusteko bikaina bai, baina entrenatzaileentzat eta interpretatzeko oso zaila, nik esango nuke zorgindua dagoen horietako bat, eta esan, ba, San Inazio egunez, euskaldun askorentzat egun nahi seinalatua izaki, ba, Euskadiko txapelketa baten atarian egotea, oso irekita dagoen bat, ba, benetan, gustora eta gogoz. Minutu bat besterik ez 6ak izateko, berehala hasiko dira lanean emakumeak. Sara Gandara, arratsalde on, nola ikusi dituzu klubetako ordezkariak, giroa behintzat hemen ikusten dugu, zale mordo handia eta ikusmina badago, ezta? Baita zuri ere, Mikel, arrasti on Ibon eta ikusentzuleak, hementxe gaude, ordezkarien armailatik oso gertu, hementxe zale askoren aldamenean, bermeotarrak eta gaikutarrak ditugu hemen esate baterako, arraunean aritzeko baldintza ezin hobeak, neskak dagoeneko prest daude, estatzari hartzeko prest, eta egia esan baldintza ezin hobeak, 26 gradu inguruko temperatura izango dugu momentu honetan Bermeon, brisari eskerrak bestela egosiko ginateke hemen, eta itsasoari dagokionez, metro erdi inguruko olatuak. Mikel, dena prest Euskadiko txapelketa behar bezala jokatzeko. Ederki ba, Sara Gandarak, urte ederra egin zuen, eguraldi informazioa ematen da, hau benetan lagungarri dugu orain. Estropaden atarian, Gaztañazpi jauna. Bai, bai, asmatu egiten du gaina, Emakumeak Normalean asmatu egiten du eta Emakumea lanerako pronto ditugu, lehen kaletik, San Juan, bigarrenetik Zumaia, hirugarrenetik Hibaika, laugarrenetik Getaria Zarautz. Eta hortxe dira, esan digu Sarak eta pronostikoak hala dio, metro erdiko olatuak, baina hemengo beste batzutako baga luze hori gaur, ez dugu garbi ikusten, gaurko honetan, haizearen eraginez hau nahasiagoa dago, Ibon. Bai, hori da, argi eta garbi, halako, bueno, ondoko itsasorik ez dago, eta dagoena da arraunlariak bat emaite ez duen haize mota, ipar-ekialdekoa. Arraunerako benetan zaila estriborrentzat batez ere joaterakoan, horrek ura irakiten bezala uzten du, eta benetan arraunlariak, palak libratzen halako giroarekin lan handia esaten dute. Hemen ditugu ba pronto lau arraun elkartetako emakumeak, eta emakumeen lana badakizue, bi luze, ziaboga bat, guztira 2778 metro, eta lauak, pronto, epaileen agindutara. Itxuraz behintzat, irteera emateko moduan dira, Ibon? Bai, hor non bai daude, akaso pasa ja atzera goxeo. Eta nik uste dut emakumeen lehia honetatik hasiko gara gauzak ikusten, Batetik, Pasai Donibane lehenbiziko kaletik, eta Hibaika beste favoritoa hirugarrengotik, ez da berdina izango batetik edo bestetik joan. Ez da gutxiagorik ere. 9 10 kilometroko abiadura haizeak une honetan, iparretik momentu hontan gehiago nagusitzen. Erne ba, jaun andreok! Uretako epailearen, esku da orain irterarako agindua. Laster astinduko du bandera gorria. Eta ura gora, Mikel? Bai. Zortzirak eta 3 minututan izango da, koefiziente 76koa gaur. Eso es, equipo. Korronteak beraz, orain indarra galtzen joango da. Epaileak ez ditu gauzak erabat egoki ikusi nonbait. Hau txarra estropalarientzat izaten da, Eustea hor, lana da. Fiamos todas, fiamos todas. Ixtarrek eta asko sufritzen dute. Ziatzeko Ostan kateatuta, agindua. bai. Espera. Va, rema, babor. Orain, abisua Hibaikari. Atentas todas, eh. Nos van a dar rápido. Erne, bandera txuria. Babor. Ba! Bai! Jaun Andreok, hasi da Euskadiko txapelketa 5. edizioa emakumeen mailan. Eta ea nola moldatzen diren hasiera honetan. 10 segundo. Jadanik San Juan eta Zumaia Branka aurretik sartuta. 19 eta 20, gora berari gabe irteera. Balekoa da beraz, jaun Andreok, eta San Juan jadanik bakarrik da estropadaren buruan. Etxaberen kuadrilla aurreko asteburuan ikaragarrizko erakustaldia egin da, banderak irabazita, Euskotren Liga ere bideratuta utzi, esan dit Etxabe berak ikaragarrizko ongi etorria izan zutela Pasai Donibanen. Bai, ez da gutxiagorako, oso bideratuta utzi dutelako Euskotren Liga, eta gaur, urteko beste helburu garrantzitsu baten atarian daude. Hibaikarekin ikaragarrizko lehiak eskaini dizkigute, ea gaurkoan. Hibaikak 2 segundu galdu ditu hasiera honetan, eta Pasai Donibane buruan da, Zumaia segundu batera, Hibaika bira eta Getaria Zarautz 2-3 segunduko atzerapenarekin. Ikusten duzue haizeari buruzko datoa, ipar-ekialdetik, 10 bat kilometroko abiadurarekin. Hemen zumaiarrak Manterolaren emakumeak. Hori da, eta irtera lehenbiziko pala behintzat, bizi-bizi jo dute. Nik uste dut arrona beraiek izan direla irteeran, dagoeneko arraunketa zabaldu dute, eta Nagore Osorok aurrekoan esan bezala, abuztu erdirako edo, espero dute, besteen mailara etortzea, ea gaurkoan zer eskaintzen duten. 37 pala terdian oraintxe, Zumaia. San Juan, aurretik sartuta, baina Zumaia gaur, txukun, hurbilago. Hibaika ordea traineru bat galduta hasiera honetan, eta Getaria Zarautz orain 4 segunduko atzerapenarekin. Hemen da Madalen ontzia, eta Cortesen, emakumeak, patroilanetan Aiala Uribelarrea, eta momentuz, segundu interesgarri batzuk, galduta Hibaika. Bai, askotxo iruditzen zait, dagoeneko 4 segundu galtzea, teorikoki gainera, joateko, hirugarren eta laugarren kaleak, teorikoki, diogu, hau Lekeitioko estropada eremu horixe baitu zaila, oso zaila da, hemen zer gertatzen den jakitea. Eta, 3 eta 5 segundu galduta, Hibaika eta Getaria. Hau da katamaranak emandako irudia. Hemen Getaria Zarautz, Aizpurua prestatzaile, eta Lestaio patroilanetan, eta hauentzat gaurkoa oso teste interesgarri eta polita, kontutan izanik, ez dutela txartela lortu Euskotren Ligan parte hartzeko, Ibon. Hori da, eta ikusteko, goi mailako traineru hauekin non dauden, funtsezkoa eta garrantzitsua hemen egotea. Pedreñako eta Donostiako sailkapen estropadan, nik uste dut, nabarmen atzerago bai, bi koska azpitik bai, baina oso duin aritu ziren, 20-25 segunduko atzerapenarekin, eta gaur momentuz 3 minutu pasata hor doaz. Eta burruka San Juan eta Zumaiaren artean, eta Hibaika ere 2 segundura hortxe da, hurbil. Eta Hibaikako arraunlari baten hitzak ekarriko ditugu pantailetara, hain zuzen Elene Lopetegiren hitzak. Bueno, ez dakit, gu beti bezala dena ematea ateako gea. Eta ber, nik uste gaur bai hor estropada burrukatu beharko dugula aurretik anaiatzeko, baina bueno, a ber, emozio pixka bat egoten. Bai, bueno, baina, bueno, azken aldi honetan beraiek ez dira estropetan ibili, orduan ez dakigu nola etorriko dan ia, suposatzen dut hobetuko zutela beraiek bai, orduan beti adi, a ber, aurkaria bai nola ibiliko dan. Bueno, nahiko lasai do, ez du ematen olatu dagoenik, haize pixka bat igual altxakoa, baina nahiko lasai do, orduan, bueno, ondo do estropa eremua. Orekatu dira gauzak, San Juan buruan, Zumaia hurbil, parean ere bai une batzutan, oraintxe bertan, Hibaika 2 segundura ere hurbildu da, estropada dugu, Getaria Zarautz, txukun xamar baita ere, beste maila batean, baina 5-6 segunduko atzerapenarekin, eta aurreko asteburutan bezala, emakumeen lehia hau nahiko orekatua, Ibon. Oso orekatua, eta nik uste dut arraunzalearentzat pozgarri, Zumaia horrek ustea berriro ere, bazirudien, Pasaia eta Pasai San Juan eta Hibaikaren arteko kontua izango zela, eta 4 minutu terdi, pasa direnean, Zumaia estropada buruan da, eta argi? Argi, begira orain haizea nondik sartzen den. Jersey txuriekin ikusten duzu haizearen, eragina eta ekialdetik orain, eta estropada dugu. Hibaika berriro zertxobait atzeratu da, 4 bat segundu, eta Zumaia estropadaren burua hartu nahian. Orain Aipatu behar da gainera, Ibon, Zumaiarentzat, datu bat, aurreko urtetik aurtengora aldaketak bai, baina kronoa eskuan hartuta, entrenamentutan da, iazko kronoa markatzen. ari direla, horrek zer esan nahi du? Esan nahi du aurkariak hobeto daudela eta pausu bat eman dutela, bai San Juanek eta baita Errenteriako Hibaikak ere. Bai, argi eta garbi ze maila erakutsi duten, eta begira, Zumaia bera izango da aurretik sartu dena Balizara. Bai, eta San Juan joan egin da, begira, bia joan dira, Eta 15, bai. Bia joan dira, hirura kaskarra. Bai, baina kaskar hortan Zumaiarena iruditu zait, bai. txukunena. Hor korrontea edo zerbait izango da, begira, lau traineruak, begira, Getaria Zarautzeren noraino joan den, eh? Zumaiarentzat 5-15, 5-16 San Juanentzat, Hibaikari 5-20 markatu diote eta Getaria Zarautzi 5-27. Eta orain, bigarren eta azken luzean, Zumaiak segundu bat bi San Juani eta Nagore Osore entzun bere neskak animatzen. 36 paladan Zumaia, arraunean luze luze eta begira aurrea, ze zikina dakarten, zergatik, ba, orain ondoko itsasoa bai, bueno, poparetik izango dute, baina haize olatua brankaz, benetan, arraun egiteko oso baldintza, korapilatsuak dira hauek. Eta hemen estropada dugu, eh? Segundu bat, hori ez da ezer. Olatutxo bat aprobetxatzea nahikoa da, hau estropada erabakitzeko. Hibaikak ere baditu aukerak, 3 segundo ez dago hain urruti. Hori da, eta kontuan hartuta, Hibaikak estropada bukaera paregabeak egiten dituela, eh? Gaur gainera ez daukate, pasaden igandean bezala bukaeran bere kalea errespetatu beharrik, eta hor, San Juanek utzi ezkero, Zumaiak aukera izango du, estriborrera gotzeko, eta baita Hibaikak ere, eh? 2 segunduan hiru 2 segundotan dira hiru traineruak. Hemen San Juandarrak, Zumaia buruan, San Juan segundu batera, Hibaika 2-3 segundura, eta burruka benetan polita eta interesgarria doa, aurrera Zara. Getaria Zarautzeko ordezkariarekin gaude hemen, ordezkarien harmaila honetan, zalez inguratuta, Olatz Arregi, arrasti on. Arratsaldeon, bai. Bueno, San Miguel Ligarako txartela ez zenuten lortu, gaur Euskadiko txapelketa honetan, nor baino nor gehiago zaudete, onenekin batera. Bai, bueno, orain bakigu atzian goaz, baina bueno, helburua zan Gipuzkoako txapelketan aurrenengo lauretan sartzia eta hori lortu ginen. Orduan, ja hemen egotea sari bat bezala da, eta gero astia nahiko txarra izan da. Ze pertsona batzuk pixkat flojo dabiltza, bai, belaunetik bat arazo handiakin, da beste bat besotik gaizki, baina bueno, hemen gaude eta hori da inporta duna. Azkenean neskek, suposatzen dut gogo handia izango dutela arraunean fin ibiltzeko eta horrelako txapelketetan ere hutsik ez egiteko. Bai, neska goguakin daude, gainera pila bat berria dira, baina asko ari dira ikasten da, igertzea egunetik egunera asko ari dira hobetzen. Zorte on, Olatz. Ba, eskerrik asko. Arraunlari fina izandakoa. Olatz Arregi eta pare parean San Juan Zumaia, Zumaia Zarautz. Erne Hibaikarekin ere, hortxe dira eta. Getaria Zarautz 24 segunduko atzerapenarekin, eta orain asmatu egin behar da, hemen, ez da ezer behar, olatu pare bat hartzea, estropada hau erabakitzeko. Ez da gutxiagorik ere, orain izan dezakegu estropada bat, orain haste dela, eh? Orain burua hotz mantendu behar da, eta estrategia bat, jarraitu, noiz igo ez, eta garrantzitsuena, olatuari noiz jo, irudi hortan ikusten da garbi. Nahiz eta poparean etorri aurrea, ze zikina dakarten, haize olatua da hori. Begira, ia saltoka. Sabin Etxegurenekin gaude hemen, ordezkarien harmaila honetan, Hibaikakoen ordezkariarekin, Hibaika une honetan hirugarren, baina estu, lehia, ez da, gaur? Bai, udara guztian bezala estu gaur lehia, baino, bueno, gaur 2 segundu atzetik goaz, eta ez dakit egia esan nola bukatuko den, espero dugu bueltan harrapatzea, jotekoan galdu duguna, eta ber, Euskadiko txapelketa eraman dugun. Hau beste lehiaketa bat da, zuk esan berri duzunez, Euskadiko txapelketa, eta une honetan Zumaia be bai sartuta. Bai, Zumaia bagenekien gero eta hobeto ibiliko dela, eta izango dela kontrario zuzen bat. Oan, a ber, aguantatzen duen metaraino, oain arte azkeneko buskan fallatu egin du, a ber gaur, a ber zer gertatzen den. Zorte on. Bale, eskerrik asko. Ez zen entrenatzaileen gustokoena lehenengo kalea, baina begira noruntze jo duten, eta orain, San Juanek segundu pare bateko abantaila bai, Zumaia eta Hibaikaren aurretik, Getaria Zarautz 34ra, hor dago estropada. Iztu-iztua, baina errekuperatu egin da San Juan lehen kale horretatik. Bai, eta ez da huskeria, Minutu faltan 2 segundoko altxorra izatea oso garrantzitsua da. Begira ze lanak dituzten patroiek, Hor ura irakiten bezala dago, eta batetik ondoko itsasoa, bestetik haize olatua, lanak dituzte. Eta guztiak lehenbiziko kalera etorrita, Mikel. Bai. Hirurak. Eta San Juanek badu errenta 2 segundu eta 260 metro besterik ez helmugarako. Beraz, hurbil dute bandera traineru bateko errentarekin datoz. Hauxe behar bada momenturik egokiena. Hibaika, Zumaia orain sufritzen. Hibaika atzetik aurrera, olaturen bat aprobetxatu nahian, bai. Eta Zumaia geratu egin da hor, zuloan edo. Ezinik orain Zumaia eta San Hibaika. Juan, San Juan Hibaika. Zumaia 3-4 segundura. Estropada amaiera ederra doa. 8, 9, San Juan, Hibaika 2 segundura hor da, Aiala Uribe Larrea patroia, hemen Inder Paredes bere neskei gehiago eta gehiago eskatzen. Argi Hibaikarekin, eh? 2 segundura, San Juan eusten, baina erne. Tosta pare bat, Ibon, San Juan gehiago ez. baina argi. Tosta pare Bai. bat, ez dago erabakita, Ez, San Juan, bera. orain bai. Arroxa, arroxa da garaipena. San Juanentzat Euskadiko txapelketa. Hibaika bigarren eta orain Zumaia hirugarren. 11-0-3 San Juandarren denbora. Hibaikarentzat, 11-0-5, Zumaiarrentzat 11 minutu eta 8 segundu. Getaria Tolosa oraintxe estropada bukatzen eta bigarren luze bikaina ikusi dugu, lehenengoa ere bai, baina bigarrengoan gauzak asko orekatu dira. Emozio galanta izan du gaurko estropadak ere eta emakumeen lehiak, badu bai xarma eta interesa. Hementxe Getaria Tolosa, zale guztien txalo artean, Lestaioren agindutara, oraintxe amaiera Getaria eta Zarautzentzat. Eta denbora 11:50, 10:47 segunduko atzerapenarekin. Hau da beraz, gaurko estropadak eman duena, 11-0-3 San Juanentzat, Hibaikak 11-0-5, Zumaiak 11 eta 8, Getaria Zarautzek 11:50, aurrera Sara. Orain laster hitz egingo dugu San Juandarrekin, baina lehendabizi Zumaiako presidentearekin gaude hemen, Luis Mari Goikoetxearekin. Arrasti on. Arratsaldeon. Ez da posible izan, lastima. Bai, bueno, baina gustoa egin duen estropakin oso gustoa, ikusten da, ba, bueno, hor gabiltzala eta denboa berdeula, eta denbori datortzen da, a ber, goiko punturra aileatzeko modu egiten dugu. Eta neskak oso motibatuta daude, ikusi berri dugu estropadan zehar hor Nagore Osoro bera bere neskak motibatzen. Bai, dudik gabe, hola ikusita gaina aurretikan ibili ja, segundo bat, batez, segundo bat batez, baina bueno, nik uste dut, estropa zoragarria izan dela. Eskerrik asko. Eta daneago. Beak asko sufrituko zuen, baina guk bai lehorrian. Eskerrik asko, Luis Mari. Bai, zuei. Emakumeen lehian, ordezkari, presidente ohia Goikoetxea jauna, orain, osa da, dakizuenez, Zumaiako presidentea eta Etxaniz, lehendakari ordea, eta hor da beraz, Zumaiaren hobekuntza poliki-poliki hurbilago daude, argi dago, baina San Juanek bere bidetik jarraitzen du eta tarte txikiekin, justu-justuan eta sufrituz, baina hor da berriro garaipena San Juandarrentzat. Xabier Arraraz hemen daukagu, pozik dago, ez da gutxiagorako, zorionak. Eskerrik asko, bai, holako garaipen, garrantzitsua lortzea eta burrukatua izanik, baina azkenean zure alde erortzea, ba, pozgarria da, bai. Lehia handia ikusi dugu eta ez bakarrik Hibaika eta zeuen artean, hor Zumaia ere sartuta egon da. Bai, aurreko estropadan ja Zumaiak, gerturatu egin zan eta gaur, burruka latza, denbora luze batean ere aurretik jarri izan du da. Polita, aurrekoan esan nizun bezala, ez? Polita, baina, bueno, gure alde erortzen danean politago izaten da. Orduan, a ber, horrela jarraitzeri badaukagun. Ea ba horrela den, eskerrik asko. Ba, zuei. Arraraz jaunaren, poza, San Juango herriaren, poza, egia esan, gizonezkoak, txukun ari dira, hor dago San Miguel Ligan duten laugarren postua, baina emakumeek, pausu bat eman dute entrenamentuari dagokionez, negu honetan, prestaketari dagokionez, eta nik uste sinesten ari direla, gai direla, eta hementxe garaipenak, bata bestearen atzetik. Hori da, iaz ere 2013an urte bikaina egin zuten, iaz, bueno, nolabait, Zumaia izan zen agintzaile, baina, bueno, banderak eta ere, bandera bakarren bat ere eraman zuten, eta aurten ikusten da Hibaika oso gertutik bai, baina azkeneko hiru estropadak, 2-3 segundutik, igandean 12 ehunenekoekin uste dut, baina San Juanek eraman dituela. Beraz, alde horretatik, Arrarazek esan duen moduan, ba, gauzak ondo egiten ari dira, eta nik uste dut Etxaberen eskua ere igertzen dela. Eta bestetik, gaurko albistea, ez dut esango Garrantzitsuena, tituloa San Juanentzat baita, baina Zumaia hor dela, eta orain Hurbil dela. Hurbil, sailkapenean ikusten dugu 5 segundura, baina uste dut 2 minutu faltan, hortxe zela, eta 6-7. Minutuan estropada buruan, eta iruditzen zait, iazko Zumaia lehenbiziko aldiz aurten, gaur ikusi dugula. Euskotren Ligari begira ez dute posibilitate garbirik, aukerarik gabe, San Juanek 22 puntu ditu, Hibaikak 20, Zumaiak 11 eta Meira 7. San Juanek irabazi zuen baita ere Gipuzkoako txapelketa, Hibaika baino 6 segundu bizkorrago izan zen orduan, gaur 2 segundu besterik ez Euskadiko txapelketan, eta berehala jasoko dute ikurriña, federazioko arduradunen eskutik, San Juango emakume hauek hurbiltzen ari dira, eta behar bada momentu hau aprobetxatuko dugu, hausnarketa bat egiteko, hain zuzen, Euskadiko txapelketa hemen, maila bikainean, asteburuan Espainiako txapelketa Kantabrian, Castron, eta emakumeentzat aukerarik ez. Nolako irakurketa egin behar dugu hortik, alde batetik diru laguntzarik ez, Galiziatik etortzea zaila, gizonezkoekin ere beste horrenbeste gertatu da, baina gauza bada, erdipurdizkoa bada, saririk gabe eta ez dakigu nola, txapelketa izatea, baina txapelketa bera ez izatea. Hor da ikurriñarekin, Inder Paredes, San Juanentzat, garaipena, eta momentu polita, eta jarraitu egingo dute, zeruan, beste egun batzutan. Espainiako txapelketari buruz, Ibon, nolako komentarioa merezi du egoera honek? Bueno, nik uste dut, lehenbizikoa behintzat burura etortzen zaidana da, penagarria dela, ez da, holako taldeek aukerarik ez izatea, bat han lehiatzeko, nahiz eta titulu ofizialerik jokatu ez, hara joan eta, bueno, gizonezkoek bezala, han estropada bat bota eta, bueno, eta txapelketa bat egiteko. Bestetik, zein da aipagarria? Gaur gaurkoz estatuan, gizonezkoetan bezala, emakumezkoetan ere, hemen Euskal Herrikoak eta batez ere gipuzkoarrak direla, hor punta-puntan daudenak, eta bestetik, nik ez dakit, bueno, garai batean selekzioen kontu hori eta bar, gogoan dut, Kantabrikoa nola egin zen, Galizikoa ere nola egin zen, eta, nere galdera da, ez ote zen garai batean gehiegi puztu hura, azpitik, oinarririk gabeko zerbait ez ote zen. Bueno, hor da, hemen orain, momentu hau da, egokia, San Juani berriro zorionak emateko, gora arraunak, gora San Juan, zorionak Pasai Donibaneko herriari, emakumeen lehia bukatu da, eta berehala gizonezkoen, txanda izango dugu hemen, eta palmaresari begira, emakumeen, txapelketaren, historiarako, hortxe da, San Juandarren, garaipena, eta datua da, Getariako Arraun Elkarteak bazituela 3 garaipen, Zumaiak bat, eta hauxe da San Juango Arraun Elkartearentzat emakumeen mailan lorturiko lehen garaipena. Bigarren postua bazituzten, 3, baina garaipena gaur heldu da Lekeitioko uretan. Zorionak beraz, Pasai Donibaneko Arraun Elkarteari, eta orain, gizonezkoen estropadari eskainiko diogu gure arreta. 29. aldiz jokoan Euskadiko traineru txapelketa gizonezkoentzat, eta Bizkaia eta Gipuzkoako onentsuenak izango dira hemen, 4 onenak. Herrialde bakoitzeko 2 onenak gero ohorezko txandan, hirugarren da laugarren izandakoak, lehen txanda honetan, baina guztiek dute aukera hemen, ikurriña irabazteko. Eta datua da, hauentzat, erronka garbi badagoela, batik bat, bizkaitarrentzat, azken 7 urtetako nagusitasuna mantentzea, eta gipuzkoarrentzat, nagusitasun hori gainditzea eta apurtzea, ez, Ibon? Bai, Erronka bai. polita denentzat. Hori da, 2007tik iaz arte, Urdaibaik eta Kaikuk banatu dituzte Euskadiko txapelketak. Azkeneko gipuzkoarra txapelketa irabazten Hondarribia izan zen, 2004an, 5ean eta 6an, hementxe bertan gainera, laugarren kaletik Hondarribiak irabazi zuen, eta nik uste dut, gizonezkoen mailan, 29 urte hauetan, ediziorik zabalenean gaudela eta ohorezko txandako lautatik edo zeinek eraman dezakela bandera. Eta ez dio topiko modura, eh? Ez, Ikusirik. ez, halaxe da. Ligan, Ligan gertatu dena ikusirik. Erregulartasuna saritzen da, eta egun bateko hanka sartzea edo maniobra kaskar bat edo zuzendu daiteke. Denboraldian zehar hemen ez, hau egun bakarrera erabaki behar da. Sigue Agirre! Sigue Agirre! Lehen kaletik, Zierben arituko da, lehen txanda honetan. Bigarrenetik San Pedro, hirugarrenetik Portugalete, laugarrenetik San Juan. Hortxe dira prest. Hirugarren kale hori atzerago ez ote dagoen. Bai, eta Ugaitz Mendizabalek besoa eten o bere lekutik atea behar du martxa hontan. Junto, junto, solo proas. Los demás, con tierra ya. Garma, bai. Garma da hori. Ematen du zentimetro batzuk atzeraxeago dagoela igual. Bai. Bere baliza, berdea. Nere begitako bai. Atento los demás. Hortxe dira lauak pronto. Baborraka abantzean, begira. Avante proas. Avante proas. Erne. Bandera txuria. Junto, solo proas. Junto. Ea ba. Atención, proas, avante. Badoa, bai! Herria. Jaun Andreok, martxan da gizonezkoen 29. Euskadiko traineru txapelketa. Eta hemen ditugu lanean lau traineruak. San Pedro eta Zierbena pixka bat atzeraturik, lehen, palada hauek eman eta gero. Portugalete eta San Juan, branka aurretik sartu nahian, San Juandarrak batipat, hantxe, laugarren kale horretatik ematen du zertxobait aurreratu direla. Hala eman. Paleko irteera dugu, eta segundutxo bat, San Juandarrentzat. Eta hemen ikusten dugu Zunzunegi, Zierbenakoen entrenatzailea, Ababorren, baina espaldan gaurko honetan. Ibon. Hori da, nik uste dut, Zierbena jakina da, ezagun da, temporaldi hasiera bikaina egin duela, eta nik uste dut Zunzunegi entrenatzaileak gaur, baliatuko duela eguna, aldaketa batzuk eta proba batzuk egiteko, besteak beste, bera espaldan jarrita. Eta ikusi dugun beste kontua da, emakumeekin alderatuta, salto eta jauzi kalantak eman dituztela lau traineru hauek. Azkarrago joaten dira, eta hortik, traineruen koaztak eta zuri-zuri, ikusi izana irteera honetan. Dan seis, dan siete, dan ocho, dan San Juan oraindik segundu bateko errentatxoarekin, haizea momentu hontan, hor duzue ipar-ekialdetik 9 kilometroko abiadurarekin. Hombres, tiramos arriba, largo estribor. Hemen Egoi Inchausperen kuadrilla, eta gaur Egoi bera ere barruan da lanean. Estiro! Hori da, hortxe maztosta baborrean, bigarren tostan, aste bukaeran igandean kanpoan geratu zen, Egoi, eta akaso beste nobedadeetako bat, Libian, aurrekalaria Aitor Altza, ez ditu estropada gehiegi jokatzen, eta Egoik, aprobetxatu duguna, mutilari estropada bat emateko, eta hor ikusi dugun moduan, aurrean Libiari zera jarri diote, pestainatxoa, hor sartzen diren ur zipriztin horiek, trainerura saltzeko, eta baita portuk ere begira, aurreko pestaina. 3 segundutan dira denak, hemen Aizperroren kuadrilla, hor da Aizperro, kontranketik, Ababorren, eta Paorra kanpoan gaur ere. Hori da, Mikel, zuk ondo esan da bezala, Aizperrok larunbatean jarri zen Getxon, kontrankean, igandean ere bai, eta pixka bat, eskema horri, jarraiki, bera hortxe jarraitzen du, bestetik aipatu Patiño Pedro Lazaren, aldeko apustua mantentzen duela, estriborrean, arraunlari handia, hau, garaipen asko eta lortutakoa, eta bestetik, Genetikoki ere, kasta handikoa. Castroko, saga edo sendi historiko horietako bat, Eta kanpoan, beste behin, Paorra, Lasarte eta konpainia. Eta hemen San Juandarrak, Joseba Fernandez gaur, entrenatzaile eta arraunlaria, ontzi erdian Ababorren. Hori da. Eta Josebak gaur esan digunez, ilusio handiz dator, gogo bizi-biziz, eta gaur atera dezakeen, bere ustez atera dezakeen kuadrillarik onena, plazaratu nahi du, beraientzat hau helburua delako. Portugalete aurretik da, San Juan segundutxo bakar batera, San Pedro hirura eta Zierbena bostera. 3 minutu terdi, berehala eta lanean hortxe gogor. Haizea orain ekialdetik dute arraunlariek eta protagonista prest baldin badago, bai Joseba Fernandezekin grabatutako elkarrizketatxoa ere bai. Une batetik bestera pantailetan izango duzu. Ilusio handiekin gatoz, estropada polit bat egiteko. Asmoa da, ahalik eta ondoen geatzea, teorikoki, eta nire kalkulen arabera gaur atea daiteke dauden baldintzentako talderik azkarrena. Behar bada zaila interpretatzeko bai, ze azpiko itsasoa dator ipar-mendebaldetik eta haizea dator ipar-ekialdetik, eta horren nahasketa bat egiten da, eta nolabait dena nahastua aurkitzen dugu, ez? Dena olatu puskatuta eta bezala. Hor da beraz Joseba Fernandezen hausnarketa. Eta ez dira baldintzak aldatu emakumeen txandatik hona. Emakumeen txandan txapelketan ipar-ekialdeko haizea izan da baita ere, bataz bestekoa 8 kilometrokoa, orain ere hortik jotzen ari da, pixka bat beherago, 5-6 kilometro. Erne beraz, lehenengo luzea egin dute eta maniobra egiten. Nora joan da hori? Bai. Nora joan da Cristian Garmaren ontzia? Pasaia ere bai, San Pedro ere bai. Neskei bezala. Neskei ere bai. Zierbena behar bada Zierbena txukunena. ondoena, baina hor, ziaboga, hor korronte handia izango da, eh? Etorri aurretik pare bat entrenatzaileek esan digute, eta hor, San Pedro Portuk eta San Juanek nabarmen joan egin zaie, baina hor korronte handia izango da. Baina Ibon, orain dela 40 minutu berotze ariketa egiten ere izango zen ba. Hori da, baina estropadan, Mikel, patroiak ere ez dute asmatu, garbi dago. Korronte handia dagoenean, ziriago, estuago sartu behar bai da. Bueno, kontua da Portugalete buruan dugula, San Juan 2 segundura, San Pedro 3ra, maniobra ostean, maniobra garaian Portu eta San Juanen arteko tartea segundu bakarrekoa, orain ontzi bat errekuperatu da, egia esan guztiek izan dituzte arazoak ziaboga garaian, eta hori gero ohorezko txandan arituko direnen mesedetarako datua izango da. Bai, noski. Hor asmatu duena Zierbena izan da. Horre bai, eh? Horre nik uste dut 2-3 segunduko errenta lortu duela. Eta begira irudi honetan, eh? Lekeitiora eta gatozenean beti, eh? Poparean eta poparean bigarren luzea, baina gaurko haizearekin, begira, aurrea zein zikin daramatzaten, hoi da isolatua, Josebak esan bezala, beste aldetik datorrelako, eta arraunerako, itsaso handirik ez, baina baldintza zailak eta fisikoki eta asko exigitzen duen giroa da gaurko hau. Segundu pare bat, Zierbena kokatu da orain bigarren, eta Zierbena lehen kaletik ari da. Emakumeen txapelketan ere San Juan ikusi dugu atzetik, baina gero errekuperatu egin da eta San Juanek lehen kale horretatik garaipena lortu du. San Pedro da orain atzean, geratu zaiguna 6 segundura, eta ontzi bateko tartean hortxe dira Portu, Zierbena eta San Juan. Hemen Zierbena, goazen haiekin metro batzuk egitera. ¡Cómodo! Acá, babón. Acá, va, chulo. ¡Ay! ¡Equipo! Es nuestra derecho, eh! ¡Confía! ¡Ey! ¡Ey! Portu aurretik, Zierbena 3ra, San Juan 5ra, San Pedro 6ra. José Manuel Ortiz, daukagu ben, Zierbenako ordezkaria hain justu ere muy buenas tardes. Buenas tardes. Marcha bien la regata, ¿eh? Habéis remontado en este segundo largo y ya vais en segunda posición. Sí, la verdad es que después de haber entrado allí últimos, en estos momentos estamos segundos y bueno, a ver si somos capaces de echar la mano a Portu. Hablamos de lo que comentábamos antes de empezar esta regata tú y yo, Campeonato de España. No, la inscripción se cerró el pasado día 28, el lunes pasado, y ya no había hoy tampoco oportunidad. Había 5 equipos vascos apuntados y bueno, la verdad es que para nosotros era algo que se nos hacía muy lejano, ¿no? ¿Por motivos económicos quizás? No, porque se celebra al lado de casa, es decir, nosotros seguimos centrados en lo que es la Liga ACT, que tiene que ser nuestra pelea fundamental este año, y lo que necesitamos es prepararnos, pues, para las 2 regatas de Galicia, ¿no? Y así es, ¿eh? Mucha suerte para Zierbena. Muchas gracias. Hortxe da Zierbena, sailkapena zortzigarren, 50 punturekin San Miguelikan eta laugarrenak San Juanek 5 puntu gehiago ditu, oreka ikaragarria dago. Gero arazoak hortik behera daude, Astillero eta San Pedro 36rekin direlako. Baina asteburu hau ez da ligaren asteburua, hau txapelketen asteburua da, eta jaun andreok Portugalete tartea lortzen ari da, eta ematen du nolabait denboraldi hasieran, uztaileko lehen 3 asteburutan, Aizperroren kuadrillak izandako gorabehera eta arazo horiek gainditzeko bidean edo badirela eta beste maila batean ari dela jarri ontzia. Bai, eta nik batez ere, irudioak begiratu eta arraunean ikusten zaie patxara gehiagorekin. Bai Getxon eta batez ere Zierbenan, orduan ikusten zen, hau, Aizperroren taldeek erakutsi duten beti-betiko arraunketa, luze eginez, gainean utziz, pala ondo bukatuz begira orain estriborrak, eta ari da, Aizperroren talde horien zantzu horiek, ari dira pixkanaka, agertzen. Eta bestetik, Mikel, barkatu, Bai. Zierbena aipatu dugu, gaur ere lehiakor oso. Ez dakit nola bukatuko den, baina Zunzunegi gauzak, oraindik hilabete eta erdi falta da bukatzeko, baina lan oso ona egiten ari da. Gauza probatu bai, baina fundamentuz. Bai. Eta gaur ere estropadan dago. Alderantziz, gogo handiarekin etorri dira San Juandarrak, Joseba Fernandezen hitzak izan ditugu, baina bigarren luze honetan arazoak dituzte, 10 segundura dira, urruti. Bai, eta San Pedroren aurretik ere honroso ziren, bigarren luzean, eta orain parean dute, eh? Pare-parean. Pentsa ezazu luze honetan, Portugaletek 10 segundu sartu dizkio San Juani. Ziabogan bat pasatxo, orain 10. 9 segundu sartu dizkio luze honetan. Begira orain Portugalete, bigarren kalera etorri da, eta orain nik uste dut segunduren bat galduko duela, balizaren bila joatean. Ez dakit ni propio edo nahi gabe, baina estriborrera etorri da. Hor dira lan erditan, jarrilerakoak aurretik. Estu asko Urko Arredondori oihu. Errenta ederrarekin, garbi-garbi, 5 segunduko abantailarekin. Zierbenaren aurretik 10, 0-2 lan erditan, Portugaletekoentzat. Zierbena bigarren, San Juan hirugarren, eta San Pedro laugarren. 10-0-7 Zierbenarentzat, San Juanek 10 eta 12, San Pedrok 10 eta 13. Eta maniobra ostean, bi traineru Portuk Zierbenari. Ziabogan 5, orain 5-6. Eta nik joateko orain nahiago ditutan kanpoko kaleak, eh? Seguraski dagoen korrontea ura hiltzen ari da baino, han gehiago izango da joanerakoan, lehen ere handik azkarrago joango dira, eta nik uste dut, jarrilerari estropa aldeko jartzen ari zaiola. Hemen da jarrilera. Portugaletekoak nagusi lehen txanda honetan. Euskadiko txapelketa da hau. Guztiek dute aukera. Kontuan izan, Bizkaiko txapelketan Urdaibai izan zela nagusi, Kaikuri 8 sartu zizkion, Zierbenari 25, eta hor izan zen baita ere Portugalete laugarren. Eta Gipuzkoan Orio izan zen nagusi, Hondarribiri 6, San Juani 29, San Pedrori 47. Eta Portugalete garbi nagusi, baina Zierbenak orain segundu bat jan dio, maniobran 5eko abantaila zuen Portu Zierbenaren aurretik, orain 4. Eta txanda honetan gehien galduta, San Pedro dugu, hementxe gaude Jose Manuel Oiarbiderekin, arrastion. Arratsaldeon. Bueno, Espainia, ui, barkatu, Euskadiko txapelketa hau esan da, gaur hemen Lekeition, eta momentuz gaizki doa. Bai, etorri gera estropa bat ona egitera, eta entrenamentua bezala oso ona egitea, eta bueno, hor gabiltza San Juanekin, ja paretsuan, bueno, Zierbana eta Portu alde egin dute, baina hor gabiltza, a ber, ze borroka egiten du San Juanekin. Espainiako txapelketa aipatzera nindoan lehen, orain bai, ez duzue parte hartuko. Ez, ez, gu lehenbizitik esan genuen ez ginela emango, eta ez ba. Arrazoiak zeintzuk lirateke? Bueno, eske, gauza bat da, Kastroa joan behar, ez dago urruti, baina premioik ez dago, ezer ez dago, ze aliziente dauka ezer ez. Zorte on gaurko, Liberako, bai. Bale, eskerrik asko. Portu aurretik da, Zierbena laura, San Juan errekuperatu da pixka bat, San Pedroren aurretik, 11-12 segundura. Eta luze honetan esan daiteke Porturen denbora markatzen ari dela, orain, San Juan. Hemen dira Zierbenakoak, Zunzunegik prestatutako gizonak, goazen Aierontzira. ¡Ágila, proba! ¡Eso es, Mikel! ¡Ay! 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 ¡Profundo! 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 ¡Ay! Sakon, indarrez, luze, ongi, ongi. Badoaz kanpoko balizen bila Santa Katalina uhartearen parean dira. Egia zan, ezagutzen ez baduzue, hemen da gure gomendioa, Itsasargi bikaina hor eta bada bai, txango polit bat egiteko aukera hemen Lekeition, hondartzara etorri, eta herriko kaletatik buelta bat eman, itsasargia bisitatu, aukera ederrak badira hemen. Portu aurretik eta Zierbena eusten. Portu lehenbiziko balizan lehenbiziko ziabogan 6 segundoko aldea zuen Zierbenarekiko. Pentsa, orain 2 segundo jan dizkio, beste 12 minututan, eta ni gogoz amorratzen nago kanpoko ziaboga berriz ikusteko, begira zer gertatu den nesken txandan. Txanda honetan lehenbiziko ziabogan. Ea zenbat joaten diren, ea hor pixka bat deskuidatzen denak segundu asko galduko ditu eta. Eta ohorezko txandakoek ere, kontu handiak har bezate, hau ikusita. Eta San Juan eta San Pedroren artean, tartea oso txikia, segundo bat, bi. Hor da, aurretik, Portugalete. ¿Cuánto? ¡Seis a Ciervana! ¡Va! ¡Final! Karmak abisua, gezur txikiarekin, Zierbenari 6, ikusten duzue, ez dela horrela orain. Hor ikusten den, olatuska hori ematen du ura irekiten dagoela eta horrek arazo asko sortzen ditu batez ere pala libratzerako garaian. Haize ekialdetik ikusten duzue, gezi txurien bidez. Argi ba orain, balizarako kokatzean eta ea berriro ere bidaltzen dituen kanpora, baxora, mendebaldera korronteak. Ea ba. 10 oraintxe Karmak. Ontziak ere hor dira eta bertan izango dituzte balizak. Hasi dira. Redondori oihu. Orain hobeto. 15-07. Hobeto bai, baina Bai, hala ere. dut, hala ere Zierbenak orain ere xehoxe jan diola, eh? Bai. 15-07 erreferentzia hor. Porturena. Zierbenak 15 eta 10. Maniobra ostean Portu Zierbenari 2 segundo bakarrik. San Juanek 15 eta 23 eta San Pedrok ere 15 eta 23. Hortxe du ba aukera orain Zierbena. Eta Zierbena atzetik aurreraka egiten ari da estropada eta horrek ikeragarrizko bultzada emango die azkeneko luze hontan, eh? Portugalete daukan abantaila da, orain aukera izango duela baborrera edo estriborrera jotzeko. Zierbenak ez bezala. ¡Ahora! ¡Va! ¡Quietos atrás! ¡Quietos atrás que perdemos la hora si no! ¡Aguante y manos! ¡Aguante y manos! ¡Aguante y manos! Erabat kontzentratuta denak, patroia agintzen. Hor manos entzuten diogu Garmari, eskuak, esan nahi du eskuak garbi-garbi ateratzeko, pala trabatu gabe. Hori adierazi nahi du. 6 segundu, Ibon, bi ontzi. Momentu ona berriro, Aizperoren kuadrillarentzat, Porturentzat. Beste bat, bai, hor olaturen bat edo hartuak izango dira. ¡Apa, Josean! ¡Apa, Josua! ¡Siete a Ciervena! ¡Ahí va mutila! Bai, orain olatu baina izango dira. ¡Escuchadme todos, por favor! ¡Arriba, babor! ¡Arriba, babor! Oso motibatua Garma. Portugaletek esan du, era batera bukatu edo bestera haiek joango direla Espainiako txapelketara, Castroko semea da bera eta oso asteburu polita du. Hori da. Garma. Lehen neskak ere aipatu ditugu eta Espainiako txapelketan ez, baina Getarian izango dira. Igandean lanean emakumeak. Ez dute asteburua galduko. Ez, ez. Lehiaketa izango dute. K Ligako estropada horretan, aurretik hor izango dira. Lankideak Xabier Arrarasekin gaude berriz ere ordezkarien harmaila honetan. San Juan ari da denbora gehien galtzen txanda honetan eta beraz Espainiako txapelketari agur, esan diozue. Bai, hasiera batean esana daukagu, bileran, delegatu bileretan, hiru lehenbizikoen artean ez baginala sartzen, uko egingo geniola. Eta orain ikusita hasieran ondo hasi gea, baina han atzekaldean gelditzen ari gea, eta a ber, pixkat hobetzerik badaukagun. Bigarren txandan, lehendabiziko txanda honetan hobe esanda, bigarren luzean, Zierbenak jan dizue denbora dexente hortxe, Ziaboga ez dakit nola eman duzue. Bai, Ziaboga ona izan du da, gertatzen da nik uste dut kaleak, parean pixkat, bat eta bi eta kaleak hobeagoak dire, eta nik uste dut hor nabari izan dudala, baina borrokatu egin behar da tokatzen zaizunan, eta egun ere borrokatuko du bukaraino. Borroka eta ilusioa, eskerrik asko. Inor, ez dugu galduko hori, eskerrik asko zuei. Arraraz jaunaren hitzak, San Juandarren presidentea, Portu eta Zierbenaren artean dago txanda, 5-6 segundu, Porturen alde, eta txanda honetan bizkaitarran nagusi. Lehen esan dugu, banderari begira hemen dela lehia. Azken 7 urteetan, bizkaitarrek eraman dutela Euskadiko txapelketa, eta orain, lehen txanda honetan ere bizkaitarrak Gipuzkoaren aurretik, eta Zierbena ez dago amore emateko. Ez, eta olatuan, eh? Olatu gainean datoz. Laura hurbildu dira, Bai, bai. Eta hemen Lekeition ikusi ditugu kalantak, eta lehenbiziko kale honetik, eh? Hemen Portugalete. ¡Quietos que va a coger! Tiene una reacción, José, ¿eh? Ahí van dos. Olatuari zain, etortzen bada ez dute hartuko, eta olatua etortzen denerako argi ibili behar da. Prest. ¡Ahí tenéis! Bueno, falta zitzaigun azken protagonista ekarriko dizuegu, Javier González, Portuko presidentearekin gaude hemen harmaila honetan. Muy buenas tardes. Arratsaldeon. Parece que va bien esta tanda para Portugalete, habéis ido marcando el ritmo y solo Ciervena os está siguiendo. Sí, eso parece que estamos a 4 o 5 ahora y bueno, haciendo una champa creo que vamos a hacerla grandiosa. Y bueno, pues lo que dije la otra vez, ¿no? Siguiendo un poco lo que habíamos marcado, ¿no? Es decir, tuvimos muchos problemas al principio y parece ser que estamos dando con la tecla. Vamos a ver si dura, vamos a cruzar los dedos. ¿Cómo están los chicos? ¿Están motivados? Sí, los chavales están, hay un ambiente extraordinario y sobre todo lo que les digo, tranquilidad, estamos trabajando, estamos unidos, estamos todos en una y bueno, y fuerza tenemos, vatios tenemos, como dicen los que saben de esto. Entonces tenemos que estar contentos y vamos a ver si seguimos. Javier, muchas gracias. Nos vemos en el Campeonato de España. Vale, ahí te veo. Gracias. Agur. Portuk Zierbena 7. Txanda honetan horiak izango dira nagusi. Hor da Portu eta danak lehen kalera etorri zaizkigu. Gaztañazpi jauna. Bai, begira, Portugaletek lehenbiziko kaleko paliza, ba horretik utziko du, erabat gurutzatu du estropada eremua. Nik uste dut olatua aprobetxatzeko baino gehiago, korronteari iskin egiteko. Handik korronte handiago eta kanpoko kaletatik. Portugalete aurretik, 7-8 segunduko errentarekin amaituko dute. Portu bai jarrierarentzat, 20 eta 20. Azken luze ona, Portu. Orain Zierbena bai. 20 eta 29. Sigue! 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 San Pedro hirugarren. Bai San Pedro, 20 eta 40. Eta oraintxe San Juan, Arroxek ere amaitu dute, 20 eta 47. Erreferentzia beraz hementxe da, jaun Andreok, Portugaletek irabazi du lehenengo txanda Euskadiko traineru txapelketan. 20 minutu eta 20 segundu, hori da erreferentzia, eta berehala ehuneneko eta guztiz zehatz mehatz sailkapena zuen pantailetan. Erreferentzia ohorezko txandako ontzientzat, Portugaleteko jarraiera markatutakoa da. 20, 20, 10, hori da behin behineko denbora, eta gogoratu, ohorezko txandan, lehen kaletik Bermeo, bigarrenetik Orio, hirugarrenetik Hondarribia, laugarrenetik Kaiku. Hor da lehen txandari dagokion sailkapena, atzean Garraitze uhartea, paraje ederra, dotorea, iragarkientzat tartetxo bat eta berehala ohorezko txanpa, ohorezko txanda barkatu hemen Lekeitioko uretan. Agur bero bat berriz ere Euskal Telebistaren ikus-entzule zareten guztioi Lekeitiotik. Bizkaiko herri dotore honetan Euskadiko traineru txapelketaren 29. edizioa dugu jokoan. Lehenengo txandan Portugalete izan da azkarrena, 20 minutu, 20 segundo. Hori da Portugaletek markaturiko erreferentzia, hori hobetu behar da ikurriña irabazteko, urrezko domina irabazteko. Lehen kaletik Bermeo arituko da, Bermeo, Urdaibai, badakizue ligan Urdaibai, txapelketetan herriaren izenarekin. Bermeo, bigarrenetik Orio, hirugarrenetik Hondarribia, laugarrenetik Kaiku. Eta esan bezala, azken ediziotan, azken 7 urteetan, bizkaitarrak nagusi. 2007 eta zortzian, bermeotarrak, Sestaokoentzat 9 eta 10eko txapelketak, 11an berriro Bermeo, eta azken bi urteetan Jose Luis Kortaren Kaiku izan da erregea, eta aurten Bizkaiko txapelketan, bermeotarrak nagusitu ziren Kaikuren aurretik. 8 segundu azkarrago ibili zen Salsamendik prestatutako kuadrilla. Eta ikusmina ikaragarria gaurko estropadari begira, eta nik uste dut, badutela gogoa arraun elkarte hauek, txapelketen lehia hontan, gaur hemen eta igandean Castron Espainiako txapelketan, test, serio eta gogor bat egiteko. Argi eta garbi, eta gehiago ikusirik, liga batez ere Hondarribia eta Orioren kontua dela, Kaikuk eta Bermeok halako tituluak, behar dituzte, nahi dituzte, eta zer esango dugu, Orio, Hondarribia, beti izan dira, tradizioz, tituluak eta oso maiteak izan dituzten klubak. Txapelketa zaleak Txapelketa esango dugu, zaleak. bai. Eta nik hasieran esan dudana, hemen lau traineruen alde egiteko laurak eman dizkigute arrazoiak, uztaila osoan zehar, eta txapelketa benetan irekia dago. Lehenengo txandan, haizearen bataz bestekoa, 7,7 kilometroko abiadura. Datuak badakit, gustuko dituzuela batzuk eta ahal den neurrian laguntzeko gaude. Hor dira ontziak prestatzen, oraindik ez daude prest, estatxa orain hartu du Amunarrizek, hirugarren kale horretan. Sigue ahí. Avante todos. Eta berezia baita ere, bermeotarren ontziak duen norabidea, oraintxe gehiago zuzentzen ari dira, baina Erabat, estriborrera, Bai, Mikel. erabat. Nik uste dut han joateko kanpoko bi kaleak azkarragoak izango direla, korrontea dela, eh? Iruditu egiten zait, orain, onena zein den, ez dakit erdikoren bat, bazpare. Erne, bai! Oraintxe. Hasi da ohorezko txanda, jaun andreok. Bermeo lehenengo kaletik. Hor da Bou Bizkaia trainerua. Pare parean danak. Olimpiarrerako txapelketa balitz bezala. Franka aurretik zein ez hartuko. 18, 19, 20. Ez dago inolako gorabeherarik. Baleko irteera eta pare parean lauak. Indar eta trebetasun guztia jarri behar da hemen. Hor dira Salsamendiren gizonak, Aranberri patroi lanetan. Final, vamos a mover. 41 palan. Esan daiteke ez dagoela ezer gordetzeko, Alfaia sartu du eta Montenegro utzi du kanpoan, Ojeda herriko semea ere bai, bermeotarra. Hori da, Jon, bueno, ligan rotazioak egiten ari da, bera jakingo du zein duen kuadrilla titularra, baina bueno, esanguratsua pixkat bi izen horiek, ez da, kanpoan, besteak beste, Ojeda eta Montenegro. Begira hori hor, eta hor bada mugimentua salto ikeragarria jo dute. Momentu hontan, Kaiku segundutxo bat atzeratuta, oreka handia lauen artean, eta tosta dantza aipagarri bat, Ababorreko banda horretan oriotarrei dagokienez. Hori da, Oriok, bueno, ba, Gipuzkoako txapelketan atera zuen taldea, Millares espaldan dela, eta zein da aldaketa? Ba, Peña, hor ikusten duguna Andoni Peña, Sabe baserriko mutila, Babor kontrankean jarri duela, eta Mujika, Erretzabal, bosgarren tostara bidali duela. Horixe Orion aldaketa bakarra. Eta minutu terdiko lanaren ostean, lau traineruak segundu bakar batean dira. Bermeotarrek sartu dute branka aurretik. Hemen Hondarribia, hor da Amunarriz eta zer esango dugu Hondarribiri buruz. Etxart sartu duela, rotaziotan ibili izan du, eta gaur espaldan hortxe da. Hori da, 18 mutilekin ari da, Mikel Orbañanos, Mikel, eta, bueno, ba, gaur horixe, akaso aipagarriena, ba, Arren Etxar, Aner Etxar, barkatu hor Iñaki Gonzalezek ere hartzen du, tosta hori, tarteka, eta gaur Aner Etxarten aldeko apustu egingo du. Begira. Harrigarria, eh? Hau da ikusten Hasierako lan hau 2 minutu eta segundu batean dira lauak, oreka ikaragarria. Hemen Jose Luis Kortak prestatutako Kaiku, da bizkaitarra ontzian, behar bada Ruizen partaidetza gaurko albistea. Hori da, gaur Diego Hermo, Galiziarra falta dute, nik ez dakit lan kontuak edo aste tartea izanik Galizian ez da jai, zain hasi jogunez, eta ez da etorri, eta nere iritziz, ba, kuadrillarik, titularrenetik aurrean pestainatxoa dutela, eta Kortak gaur nahi zuen, kaletik, laugarrena nahiago zuen edo kanpokoa, eta gaur behintzat Kaikuri handik egokitu zaio. Begira, Segundo bakarrean hiru traineruak. Kaiku egungo txapelduna da. Azken bi edizioak Kaiku Arraun Elkarteak irabazi ditu Euskadiko txapelketa. Segundu batean ditugu oraindik lau arraun elkarteak. Ikaragarria doa burruka. A ze irudia. Ikaragarria. Hor kontzentrazio handia behar da. Kontzentrazio handia behar da. Hemen bermeotarrak eta labur-labur bizkaitarren nagusitasuna izan denez azken urte hauetan, Salsamendi eta Kortaren hitzak ekarri nahi izan ditugu, hemen dituzue labur-labur. Bai, Bizkaiko txapelketan modun, egia esan, aprobetxatu nahi dugun aukera bat da, bakigu oso zaila izango dela, eta gero ikusi da azkeneko estropak nola jundian, San Miguel Ligan, baina bueno, txapelketak mutila izate joan bezala dia de ora hatxe. Gaur irabazteunak emango da irabazteztunak hurrengo urtean etorriko berriz, osea, que ikusi saiatuko gea gaurkoa aprobetxatzen. Bai, gustatuko lixake, gustatuko lixake. Lehen oindakoak ez du balio doan egin behar dezu baina iruditzen zait momentuan, gu baino trainero fuerteako badabela. Iruditzen zait bi hiru trainero gu baino fuerteago dabela, demostratzen ari dira. Guk bat irabazi genuen, bandera bat irabazi genuen, baina hanka lurrean jarrita oan arte behintzat demostratu dugu baino gehiago. Baina gu horrekin ez gara atako gea, a ber nonbaitetik koska itea badakaun. Beti atakean bezala. Baina iruditzen zait favorito beste hiru diala, baina gu lo itea ez gea atako, deskantzatzea ez atako gea eta letxe aldeun arte. Erne, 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 momentu erabakiorra izan daiteke hau. Oraindik lehen luzean ari gara. Baina Hondarribik buru hartu du. Hondarribi Kaikuri 2, Bermeo 3, Orio 4 eta badoaz maniobra egitera. Portugaletek lehen hor, 4:44ko erreferentzia markatu du. Argi ziaboak, begira zer pasatzen da aurreko txanda. Hondarribi aurretik, 4:29. Kaikurena zabaletik, eh? Bai. Ta besteak ere... Laurak, hor Bai. korrente ikeragarria dago. Hor martingala handia dago. Hor korronte ikeragarria dago, eh? Ta nik uste dut orain etortzeko, lehenbiziko bi kale gutxiago izango dutela, hor behintzat. 4:29 beraz Hondarribi markatutakoa. Orain bueltan Hondarribi Kaikuri 2-3, Bermeori 4, Oriori 5. Oso momentu garrantzitsu hau eta momentu ona Hondarribiarentzat. Hondarribiarentzat, eh? Lehenbiziko luzea egin buelta eman eta 4 segundo bigarrenari eta habe beti dioguna ez dira barkatzaileak, oraindik asko falta da, eta bueno, halako egoerak kudeatzen eta oso iaioak dira. Baina Bermeok ere badaki, lehenbiziko kalea orain etortzeko okerrago ez dela, eta orain joko dute hauek. Momentua da hau. Asmatu egin behar da. Bou Bizkaia ontzira salto oraintxe. ¡Atrás! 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 Bermeo hor da, 2 segundura. Oraintxe olatu baina. Aranberrik harrapatu du. Orain olatuan, garbi antzematen zaio, badirudi aldapa bera jartzen dela, hor olatuan. Traineru aldapa bera bezala. Pranka hor sartu Hori da, hori da. Segundu batera hurbildu da. Hondarribi, Bermeo segundu batera. Kaiku eta Orio sufritzen, bi traineruko atzerapenarekin. Orio zortzira. Orio zortzira. Askotxo galduta 6 minutuan Orio, eh? Hemen da Hondarribia, Amunarrizen agindutara. Begira, orain. Itsaso zabaleko estropadetan masuak dira. Estropada oso interesgarri doa, eta hementxe gaude Ibon Huegun Orioko presidentearekin, hain zuzen ere denboraz larri asko galduta, ezta? Bueno, hala emateu ez, aurrenengo ziabogan, eta bueno, orain ja ikustea 7 segundua gaudela. Baina bueno, oraindik asko geratzen da, ez? A ber, buelta eman dituen da, a ber, ondo bukatzen dugun. Euskadiko txapelketa hasi aurretik txanda honetako traineru guztiak zineten favorito. Bai, bueno, ba, urte guztian zehar, ez? Udara halaxe joa, ez? Nivel ikaragarria dago, eta bueno, ba hoi da, kompetitibitatea, ba, kristona, ez? Orduan, ba, bueno, a ber, buelta emateko gai gean. Eta hemen gertatzen dena gertatzen dela, Espainiako txapelketan elkar ikusiko dugu, ezta? Bai, hoxe da asmoa, ez? Bueno, ja presentzia konfirmatu gendun, así que, bueno, a ber zer gertatzen den. Ondo, zorte on. Vale, eskerrik asko. Erne jaun andreok, Bermeok estropadaren burua hartu du. Hondarribi 2ra, Kaiku 8ra, Orio 9ra. Orain Hondarribi olatuan. Orain Hondarribiarena da olatua, begira. Begira hor aldapa bera bezala, eh? Garbi ikusten dago. Nik uste dut orain, hauek badakite zer gertatzen den gaurko estropada eremuan. Korronteak eta direla eta. Lehen kaletik, San Juan emakumetan ongi ibili da, Zierbena ere bai. bai berean, eta orain Bermeo ere bai. Hori gertatzen ari da, hori biek dakite, eh? Badakite, Bermeok orain jo behar duela, alde egiteko edo murrizteko distantzia hori, eta Hondarribiak orain eusten badu, gero joateko, seguraski aldeko baldintzak izango dituela. Eta Orio eta Kaikuren artean bestetik gerra, eh? Segundu bakarrean atzetik. Hondarribik orain olatutxo hartu eta hor da burruka. Haizea ipar-ekialdetik, iparrera orain, eta Hondarribiak olatu hartu du, Gaztañazpi! Bai, orain Hondarribiak, eh? Orain Hondarribiak hartu du. Joan egin dira biak, eh? Bai. Okerra handirik ez bada, oraindik estropada erdia falta da, bi ziaboga, baina maila handiko ontzi hauen artean, Kaiku 9ra, Orio 11ra, horiek galdu dute. Zatitu da estropada, nik uste dut. Txapelketa irabazteko Bai. posibilitatea. Argi eta garbi, eta arraunerako giro petrala bai, baino giro berde txarrik ez behintzat, eh? Eta oso zaila dirudi Kaikuk edo Oriok errekuperatzea. Hor bien artean izango dute gerra atzetik. Eta hemen aurretik berriz, Jesu. Ikusi behar dugu gaur ere estropada kalante. Ari gara ikusten, ari gara ikusten, zoragarria doa. Bermeo lehen kaletik ondo, Hondarribia eusten, Hondarribia lehen luzean joan egin da bukaera hartan. Orain ordea Bermeo haien parera etorri da, maniobra garaian lehen ziabogan ontzi bateko errentasun Hondarribik Bermeoren aurretik. Bermeotarrek jan egin diote errenta, Kaiku eta Orio segundu gehiago galtzen ari dira, urruti 12 segundura. Hemen Aranberri. Sigue atrás. Argi babalizari, eh? Sigue atrás. Final. Gaur ezin da hutsik egin. Ez olatuekin. Begira, begira, orain Hondarribiak ere hartu du. Hondarribik segundu bateko arrentarekin ekingo dio, baina biak ia ia parean. Lan erditan, 10, 0, 2 Portuk markaturikoa. Gurutzatuago Bermeok eman du, eh? 9:47. Hor da Hondarribi ere. Bermeok nik uste dut, ziaboga azkarragoa eman duela. Hori jo hirugarren, Kaikuren aurretik kokatu da. 9:47 hori jo, Kaikuk 9:59, guztiek hobetu dute Portugaleteren denbora. Portuk 10, 0, 2 eta Kaikuk, oraingoz, atzetik doanak, hala ere hobetu du 3 segundutan Porturen denbora. Eta ea orain berriro. Kanpoko balizaren bila, Bermeo eta Hondarribiren artean. 2 segundu Bermeotarren, indar hori, batio horiek, ea orain agertzen diren. Baliza Guztienak agertu behar dira, Ibon. Balizan iruditu zait, Gorka Aranberrik trainerua trabestuago sartu duela eta hor segunduren bat jana izango da. Hor begira estriborreko palak. Orain, kanpoko luze honetan estriborreko arraun ilara hau, gakoa da, hor garbi atera behar da. Haizeak hortik jotzen du, itsasoak ere bai. Eta hor estriborrak gora eta baborrak lagundu egin behar die estriborri gogortzen hori. 2 segundos delante. Chavales! Oso estropada polita dugu. Hori jok aurre hartu dio Kaikuri, Kaiku orain sufritzen, 14 segundura. Eta hori orain eusten edo, eh? Azkeneko 4-5 minutuan, aurreko bi oilar hauekin, segundu bat bakarrik galdu ditu. Bueno, Kaikuk, esan daiteke, lehen luzea ona egin duela, bigarrengoan asko galdu duela, hori jok lehenengoan, 3 galdu ditu, Hondarribirekiko, eta, gero, bigarrengoan 10era zen, orain 11ara, egia da, ematen du, patxalaldi hori gainditu duela edo, ezta? Hori Bai, bai, hala ematen du. Lehenbiziko zazpigarren minutuan uste dut 9 segundu galdua zela, eta orain, aurrekoen abiaduran doa. Eta gero kontuan hartu behar dugu, lehenbiziko luzean, Hondarribiak, distantzia kanpo aldean atera du. Baliza aldatu baino minutu terdi lehenago edo horrela. Kanpo aldean, bai, bai, bai. Azken, ze esango dugu? Minutu terdi edo, Bai, bai, azken, 300 metrotan edo. Hori da. Egia da Kaikuk bigarren luzera arte estropada txukuna egiten ari zela, baina Pedro Mari Abando, arrastion, momentuz, badirudi banatu egin dela erabat, ohorezko txanda hau, ezta? Bai, egia da, aurreko lehenengo luzean nahiko ondo ibili gara, horta hor borrokan hor Hondarribiagaz, baina ziaboga emonta osten ja galdu gara, nik uste dut arraukarra galdu gabe, eta ikusten da gero eta txarro gabiltzela galtzen, ja Orion, uste dut ja 3-4 segundo aldea da, eta, bueno, ez dakit, laugarren postua mantentzea kostatuko da. 7 bandera zenituzten, 7 Euskadiko txapelketa orain arte, eta honek ihes egingo du, baina beste aukera bat Espainiako txapelketa litzateke, ezta? Bai, asko hobetu behar dugu egia da, eta, bueno, espero dugu datorren astean hemendik denbora gutxi dago, baina gauzak, bueno, batzuk aldatu egin behar dira, bai, goiti behera. Zorte on. Bale, eskerrik asko. Bermeotarrek tartea zabaldu nahi dute, Hondarribi 3 segundura. Un centímetro arriba, campeón. Orio 12ra, Kaiku 18ra, Kaiku urruti geratu da. Eta begira, Urdaibaiko Bermeoko traineroaren aurrea. Geratu ere egin gabe, eh? Eta zer den, arraunketa? Kaikuk lehen luze zoragarria egin du. Orain hirugarrengoan Baina hor askotan gertatzen da. Bere onetik ateata edo. Hori da, lehenbiziko luzean, jendea oraindik fresko dagoenean. Ondo joan, joan, joan da, bueno, estropada ona egiten ari dituk. Buelta eman ziabogan asmatu ez. Lepoa giratu eta ikusi, kontrarioa joan dela, eta psikologikoki putzura erortzen da arraunlaria. Erori. Eta 13tik, nahikoa izaten da, bat erortzea, maila honetan errendimendua, asko nabaritzen da. Eta Bermeo argi, beste 2 segundun. Tarteka, segundotxo bat. Bai. Tarteka. Bai. Parean lan erditan 9:47. Bermeo eta Hondarribirentzat, eta orain 1, 2, 3, 4. Bai, erortzen. Eta begira, patroia kanpora gea zelanak, trainerua agortzen. Titarea bezala, begira gorka batera eta bestera, bueno, hor korrontea da hori, hoi korrontearen lana dira hori. Begira patroia. 1 eta 2. Hirugarren Ziabogan Portugaletek aurreko txandako garaileak 15-0-7koa markatu du. Hor ikusten duzu itsasargia, Santa Katalina. Zulaika! Hortxe Zulaikari abisua! Traineru bateko errentarekin Bermeo! Segi! Hor ezin dute hutsik egin. Txapelketa eraman nahi duenak ezin du hutsik egin hor. Orio 12ra da, Kaiku 19ra. Ba! 14:46. 21 segundu bizkorrago, Portu baino. Hondarribi 4ra. Hor da Orio. Oriorentzat 14:59. Eta orain Kaiku, 20 segundoko atzerapenarekin Porturen denboran. 15-07 Kaikurentzat. Oriok, Eta maniobra ostean, Bermeoko Hondarribiri 4-5. Ziabogan bezala, Ibon. Hori da. Orain oso garrantzitsua izaten da azkeneko luze erabakigarri hauetan buelta eman eta bueno, ba, Bermeorentzat hor jarraitzea. Lehenbiziko olatuan gainera ez etortzea kontrarioa. Final! Final! Goazen, goazen Bermeotarrekin! Txapelaren bila goaz! Euskadiko txapelketa 8. urtez jarraian bizkaitarrek irabaziko ote dute. Gainera bermeotarren helburua bikoitza da, kendu zioten, kendu lege honez noski, uretan, kendu zioten aurten Bizkaiko ohore hori, bandera Sestaokoei, Kaikuri, eta orain berriro etxera eraman nahi dute Euskadiko txapelketa eta ikurriña, Ibon. Bai, ba, oso ondo bideratua daukate, eh? Begira, Hondarribia 6 segundora, eta atzetik, galtzen ari ez dana Orio da, eh? 7-8 minutu kaskar egin ditu, kaskar edo asko galdu du estropada hasieran, orain eusten ari da. Final! Final! Eta orain Hondarribiarentzat txarra, nik uste dut lehenbiziko kalera etorriko da, eta zenbat eta gehiago hurbildu estriborrek, begiz ez ditute ikusiko, Bermeoko trainerua beste segundo bat. Final! Hau ari da kolorea hartzen. Bai, 7, ikusita gainera arratsaldean nola moldatu diren ontziak, lehen kaletik nolako etekina atera dioten, etorreran, ematen du gauzak goiti bera aldatu beharko liratekeela Bermeok ikurriña ez irabazteko, Ibon. Hori da, eta gaur itsasoa bai, izan dugu ondoko itsasoa eta haize olatua bai, baina lantza girorik, popareko girorik ez dago, eh? Hori zer esango dut, ba, Donostian edo Zautzen, giro horrekin 6 segundu olatu batean jan daitezke gaur halako olaturik ez da antzematen. San Miguel Ligan Urdaibai azkena da, ken lau, 95 puntuko zigorrarekin, baina hemen, beste punts batekin ikusten dugu, beste indar batekin, gainera aste hau erabakiorra da, epaitegietan ere bai, San Miguel Ligako barne epaia momentu erabakiorrean izan da, herenegun, aste artean jaun andreok, 20 ordu izan ziren batzartuta San Miguel Ligako elkarteak, Andreu Camps epailearekin, eztabaidan, azalpenak ematen eta momentu kritikoa. Epaia noiz etorriko den, epaile nagusiarena, Campsena, 15 egun, 10 egun, laster Urdaibai auziari buruz, sukaldean esango dugu San Miguel Ligan hartuko da erabaki bat. Gero, epaitegi arruntetan, epaitegi orokorretan, horrek bide luzeagoa izango da. Eta bien bitartean estropada egiten hauek. Orain badoa Urdaibai, 8ko errenta, haizea orain iparraldetik, garbiago, eta 8ra igo da errenta, berriro 6an da, Orio 18ra, Kaiku 25era. Begira, lau traineruak nabarmen, estriborrera nola datozen. Badoa Bermeo aurrera eta Hondarribia eusten ari da aurpegia emoten nahikoa lan, arrastion. Bai, arratsaldeon. Bueno, nahiko lan, guk oso kontent gaude egiten ari garen estropadakin, ikusten dugu Orio bezalako taldeak eta Kaiku bezalako taldeak oso, bueno, diferentzi nabarmenekin daudela atzean, eta hor gaude burrukan Bermeorekin, badakigu oso zaila dela eta diferentzi, bueno, dexente atera digula, baina hortxe gaude burrukan. Esan ohi da, ez da, Euskadiko txapelketa hau, ukitu bizkaitarra izan duela azken urteotan, zeuek Hor zabiltzate, baina, ez dakit. Bueno, gu izan ginen gainera azken gipuzkoar garaile 2006an ustez, eta bueno, hor gaude, eusten, bakigu, ja ikusten dugu, ez, falta denakin ja garaipena Bermeo aldera joango dela, baina gu pozik egin dugun lanarekin. Segi estropadaz gozatzera, Frantziz. Bale, eskerrik asko. Bermeo aurretik, bi traineruko errenta. Bermeo aldetik itsasontzi asko, lekitxarrak ere bai hemen, eta oso giro polita dago. Eguzkia izkutatu da une honetan, baina ze txapelketa ederra ikusten ari garen. Hori da, arraunean, Bermeo, Badoa, Bou Bizkaia traineru aurretik, eta Euskadiko txapelketa Bermeok irabaziko du aurten. Hor dira Saltsamendik prestatutako gizonak. Hondarribi 7ra, Orio 16ra, Kaiku 28ra. Hor da Elortegi, erritmoa markatuz, Ruiz ere bai aldamenean. Hor da! Txapeldun dira! Hor da! Bermeo Urdaibai, bai! Besoak gora, 19! Ikusten duzue goian epaileak gaizki sakatu botoia eta 19:54, Bermeotarren denbora zuzendua Hondarribi 6ra, oraintxe Orio 16ra. 19:54 Bermeok, Hondarribik 20:00, Oriok 30. Hemen da Kaiku, hor da Kaiku, Portu laugarren, Kaiku bosgarren, 20:24. Hau da beraz sailkapena eta hauek dira txapeldunak. Bermeotarrek estropada ederra egin dute Ibon Gaztañazpi. Estropada kategorikoa, eh? Irteran kosta egin zaie edo, bueno, hirugarren da laugarren kale haietatik azkarrago joan dira. Momentu txar hortan jakin izan dute eusten, askotan garaile handiek hori jakin behar izaten dute, eh? Bueno, aldeko egoera ez dagoenean eusten, eta gero, ba, bueno, pixkanaka, segunduak, bueno, sartuz, eta garaipen ederra, eta Hondarribiak, bueno, estropada erdian hortzen, baina azkenean 6 segundo. Begira bermeotarren poza, Polo, urtebeteko atsedenaren ostean, da lehen planoan ikusten duzuena hurbil hurbil, Txapas Elortegi, hau beti titularra. Bai, eta beti goi mailako entrenatzaileekin, beti hortxe da eta beti azkenean hanketi bukatzen du. Bai, eta larri ibili hau ere hanketi bukatzeak. Bueno, arraunzalearentzat Txapas mutil hau estriborrankeko da, 2006 handi hartan Castron, hanketi zebilen, mutila. Gero, bueno, ibilbide oso oparoa egin du, batez ere Urdaibain. Atseden hartu ere bai. Atseden hartu ere bai, famili kontua dira tarteko eta orain berriz ere, hor da, eta beste, nolabaiteko errefortzua Urdaibairena, hor ikusi dugun, Babor, kontrankekoa Javi Polo. 19:54 Bermeo txapeldun. Hortxe da beraz, garaipen bikoitza Bizkaiko txapelketan, Euskadiko txapelketan, bermeotarrentzat garaipena, Hondarribi bigarren, 6 segundura, Orio 16ra, Portugalete 25era, Kaiku bosgarren tokian, eta bost ontzi hauek, izango dira euskal ordezkariak datorren asteburuan, larunbat eta igandean Espainiako txapelketan. Euskal Telebista igandeko saioa eskaintzekoan izango da, larunbatean K Ligako estropada eskainiko dizuegu Santurtzitik, bost erditan hasita. Zierbena seigarren izan dugu, San Pedro zazpigarren eta San Juan zortzigarrena gizonezkoetan. Emakumeen mailan San Juanek irabazi du eta ikurriña. Eta bermeotarrek, esan behar dugu aitzakirik gabeko estropada egin dutela. Borobil, borobila. Bai, aitzakiarik, ez da bat ere, Lehen esan dudana, lehenbiziko luzean, gehiago kosta zaie, baina han buelta eman dutenean lehenbiziko ziabogatik aterata, orduan, bueno, asmatu dute barruraka etortzen, eta gero, esan duguna, gaur ez da nola lantza girorik, popare girorik, hemen haizea alde batetik eta ondoko itsasoa beste zelako, eta, bueno, ba, segundua segunduaren atzetik, jan diote, Hondarribiari eta bejon deiela, eta beste garaipen handi bat. Eta uste dut, lehen Mikel zerrendak edo, ez dizkigutela, egoki pasa, hor espaldan ikusten dugun mutila. Bixeraduna. Bixeraduna, hori Toni Montenegro da, lehen esan dugu kanpoan geratu dela, baina ez, Alfaia geratuko zen orduan kanpoan. Alfaia geratu da kanpoan. Galiziarren arteko aldaketa. Eta hemen Gorka Aranberri, ikurriña astintzen. Zorionak Bermeo. Hor da Saltsamendiren gizonen garaipena. Eta nola ari diren ospatzen, Ibon? Bai. Azkenekoa 2011an irabazi zuten, hementxe bertan, Lekeition, gogoan dut gainera bigarren luzean, Zurinaga eta Gorka Aranberriren arteko, bueno, hortxe, olatu gaineko puja hori, eta begira, 4-3 urte pasata, Gorka Aranberri berriz ere, ba, bueno, Euskadiko bandera astinduz. Ospe handia hartu du azken urte hauetan, zarauztarrak, Gorka Aranberrik, eta gaur ere abilezia handiz eraman du bere ontzia. Bai, garbi dago. Euskadiko txapelketa ez da izango Euskadiko txapelketa irabazteko tren patroi kaskarrarek. Hori garbi dago, askotan diogu patroi on batek kuadrilla ona behar duela, bai, baina kuadrilla irabaztunak patroi ona ere bai, Eta Bermeok hori badu, noski. Bueno, Sara Ganda lankidea, Bermeoko ordezkarien bila ibili da, baina non sartu dira ba, Sara? Ba, egia esango dizuet lankideak, faltan bota ditugu, ordezkariak, bermeotarren ordezkariak, eta hain justu ere, gero bilak eta lanak egin ditugu, eta badakizue zer esan diguten Agustin Aranburuk esate baterako ez zuela hitz egin nahi. Horregatik, hemen gelditu gara beraren zain, baina azkenean ez da agertu, eta horixe da, hemendik kontatu behar dizueguna. Laster beste protagonista batzuk ekarriko dizkizuegu, baina horixe da albistea, bermeotarrek ez dutela hitz egin nahi izan, Mikel. Imaginatzen dut honek lotura izango duela San Miguel Ligaren barne, TK Ligako kluben barne kontu hori esan bezala, 20 urteko, 20 orduko maratoi hori, bulegoetako maratoia edo estropada luzea nahi baldin baduzue, aste hontan, izan dutena eta horren bueltakoak. Baina hori gaur ez da albistea. Gaur albistea kirola da eta hemen, itsasoan Lekeition bermeotarrek, lorturiko garaipen, handia. Eta hortxe da, Hori Ojeda, ez al da? Ojeda da Bai, hori. espaldan Ojeda eta Toni Montenegro dira. Bai, ez da Nando Rua, eh? Ez da Nando Rua. Zerrenda ederra pasa dute bat, zerrenda lankideak, telefonoarekin argazki bidez bidali digu, eh? Gainerakoak bai, gainerako guztiak zerrendakoak dira, baino baborrean, eta hau nik uste dut zuzendu beharrekoa dela, hasieran Nando Rua eta Alfaia izan ditugu, eta ez, babor espaldan Ojeda, Bermeoko semea dugu, eta estriborrean berriz Toni Montenegro. Toni Montenegro. Bai. Hor aldaketa eta hor, bermeotarren, momentu bikaina. Sara Gandara, aurrera. Frantxis González Etxabarrirekin gaude hemen, txapeldun ordeekin, hain justu ere, beno, zorionak, txalotzeko moduko estropada egin duzue eta. Bai, eskerrik asko, nik uste dut baietz, ez? Gure lana nik uste dut oso ondo egin duela, badakigu irabazi bate bakarrik egiten duela, baina beti hor gaude, ez? Horreko postuen burrukan eta gure helburua horixe da, hor mantentzea. Badakigu hau ez dela San Miguel Liga, beste txapelketa mota bat dela, baina hala ere Hondarribia beti maila onena erakusten hortxe goian. Hori da, ez? Gure denboraldia borobila izaten ari da, ez? Oso erregularrak izaten ari gera estropada guztietan hor gaude burrukan, eta bueno, gu bide hortatik jarraitu nahi dugu. Ja, ba, zorte on orain, Espainiako txapelketan, bai? Bale, eskerrik asko. Ea ba, ea zer gertatzen den, hurrengo asteburuan Espainiako txapelketan, eta egia esan, estropada handia ikusi dugu eta maila handiko lehia izan dugu. Alde batetik, irterako irudi hori, lehen, zer esango dugu, hor eskaintza arrauna gora, momentu bikaina bermeotarrentzat, eta lehenengo 3 minutuak edo ikaragarrizko orekarekin, Ibon, final handi bat, ikusi dugu hor. Gero ordea, hausi egin da, eta bi izan ditugu, ikurriñaren bila, Bermeo eta Hondarribi, eta nolabait esan daiteke estropada erditik aurrera bermeotarrek, batik bat bigarren luzean ja, kalea aprobetxatuz, hartu dute haien tokia, estropadaren burua, eta azken, bi luzeetan, lortu dute tartea, azkenean, 6 segundu sartu dizkio Bermeok, Hondarribiri, eta gainera apurka-apurka, banaka-banaka, ez, olatu erraldoi bat hartuta, besteak beste, ez zegoelako. Baina zegoena ondo aprobetxatu eta indar horrekin joan dira segundu horiek sartzen, ez? Hori da, eta nik uste dut hori entrenatzaileentzako, kasu honetan Saltsamendirientzako, eta hori, irakurketa oso pozgarria izaten da ikustea, gaur esan duguna lantzagiro hori galako poparek garbirik ez zegoen, nola segunduak banaka banaka sartzen direnen, horrek esan nahi du, lanak, ondo egin direla. Nik uste dut Lekeition etortzen garenean, beti etortzen garenean holaxe jarrute gara, baino eta gaur ikeragarria egin behar dut. Bueno, Kortak esan zuen, esan nahi zuen laugarrengoa eta laugarrengoa nahi zuela. Niri hemen laugarrengoa ez zait gustatzen. Gaur ere ez dakit kasualitatea den, San Juan eta Kaiku biak nabarmen atzetik geratu dira. Nik uste dut korronteak onerako zein txarrerako gehiago erasaten diola, gaur niretzat nabarmen, eta hori Urdaibaik, bueno, alde izan duela, eta garaile txapeldun handiek bezala, ba, aprobetxatzen, jakin izan duela, eta ez dagoela aitzakiarik, jartzerik. Gainera, estropadak itsasoan jokatzen dira, eta itsasoan kaleek ere bere eragina daukate. Eta asmatu egin dute bermeotarrek, eta eramango dute berehala herrira hemen irabazitako ikurriña. Bermeo beraz, txapeldun, bizkaitarren, nagusitasuna berriro frogatu da Euskadiko txapelketan hemen Lekeitioko uretan. Emakumeetan, gipuzkoarrentzat izan da lehia besteak beste, Bizkaiak ez duelako ontzirik. 19 arraunlari bai, hortik, barreiatuta, bat klub batean eta bestean, baina sakabanatuta bai, baina ez dago arraun elkarte bat guzti horiek bildu eta Bizkaiko ontzi bat, Bizkaiaren izenean edo arraun elkarte baten izenean emakumeen mailan uretan jartzeko. Gizonezkoen estropada ona, lehenengo txandan ikusi duguna, Portugalete nagusi, gero bigarren txandaren hasiera aparta zoragarria izan da, eta azkenean, kirol gehienetan gertatzen den bezala, lauko multzoa bira, eta gero azkenean bat nagusitu da, eta hori Bermeo izan da gaur, kalea aprobetxatuz, bai, baina lehen esan duzuna, Ibon, aprobetxatu egin behar da jakin, eta gaitasuna izan, eta txapela kendu, zorionak eman, eta gaur ikurriña haientzat. Hori da, nik uste dut hori txapeldun handien doai bat dela, baina kirol guztietan, aldeko jartzen direnean baldintzak, asmatu egin behar da. Ez barkatu. Ez barkatu. Uste dut Hondarribiarengandik izan duela, ez dala klub barkatzailea, gaur ere ez Bermeo, ja ikusi da aldeko nola jarri zaion, eta hori aprobetxatzen jakin dute. Hondarribia, ez du irabazi, baina gaur ere hor. Nik uste dut orain arteko ontzirik erregularrena dela, eta gaur ere, hori demostratu duela. Eta Orio eta Kaikuren inguruan, zer esango dugu. Orio, bueno, Irakoitzekin estropa aurretik, egon da eta bar, beraiek aitortzen dute ez daudela momenturik onenean, fisikoki ere antzematen duela. Lehenbiziko 6-7 minutuak kaskarrak izango dira, baina gero, izan dira, barkatu, baina gero hortxe joan dira, ia besteen, bueno, abiaduran, eta nik uste dut, kontuan hartuta aurreko asteburuan zer gertatu zen, gaurkoa ez dela hain emaitza kaskarra izan oriotarrentzat. Kaiku, bueno, niretzako kaleak, bere entrenadoreak eaz esaten duen, nire iritziz asko erasan die, eta bestea Portugalete ere aipatu nahi nuke. Gaur uste dut haize gehiago izanik, laugarren bukatu duela, bueno, ba, Bermeorengandik urruti, baina Oriorengandik 10 segundora, eta nik uste dut Aizperrorenak pixkanaka badatozela. Halaxe da. Hurrengo asteburuan Espainiako txapelketa esan bezala Kantabrian, Castron, igandeko finala ikusgai izango duzu Euskal Telebistan, eta agur esan aurretik azken, balorazioa, azken hausnarketa eskatuko diogu Sara Gandara lankideari. Aurrera, Sara. Mikel, hementxe ordezkarien harmaila honetan denetik ikusi dugu gaur, eta lehenago aipatu bezala baten iritzia eta baten hitzak falta izan zaizkigu gaurkoan. Bermeotarrek ez dute hitz egin nahi izan gaur, eta ez dakigu zergatik, motiboak badituzte pozik egoteko, eta gaur Euskadiko txapelketa irabazi dute bizkaitarrek, eta esandakoa ezin izan dugu, ordezkariren batekin edo bestekin hitz egin. Horixe, batetik gero hemen ordezkarien harmailaz gainera zale asko eta asko ere gerturatu dira, eta egia esan sekulako giroa bizi izan dugu, giro sanoa eta borroka sanoa ere bai. Dagoeneko hemen ez dago inor, beti bezala lehiaketa bukatu eta denek ospa egiten dutelako, eta oraintxe zuk esan berri duzunez, Espainiako txapelketari begira jarriko gara den denak, Mikel. Ederki, gogoratu aurrez larunbatean, arratsaldeko 5:30 hasita, beste estropada eder bat izango dugula ikusgai, emozioz beterikoa doa, gainera aurten, KE Ligaren lehen multzoa, eta hori zuzenean eskainiko dugu. Santurtzitik, Ibon Gastañazpi berriro zorionak eman behar bermeotarrei, bizkaitarrei, nagusitasun hau luzatzen ari da, eta asteburuan, beste bi estropada zuzenean Euskal Telebistan. Horixe izango gara, Santurtzin, KE bat Liga ere nik uste dut oso interesgarria dagoela, Lekitxarrak, pasaden astean goraka egin zuen, hori ere arraunzalearentzat, bueno, Hortxe pilpilean dago, eta hantxe izango gara, eta bukatzeko, Mikel, aprobetxatu nahi nuke. Iñaki eta Inazio eta Iñigo guztiei da. Bai, jauna. San Inazio egunez, ba, zorionak emateko. Ederki, hor da beraz, eta nik gonbite bat, orain jarraian egun klasiko honetan, izaten den txirrindularitza saio baten laburpena, hain zuzen Getxon izandako sariaren laburpena, eta albistegiaren ostean badakizue gaur zer dugun Reala Aberdeenen aurka, hori partida benetan mamitsua, asmatzen duten Donostiarrek Europa League horretan aurrera egiteko, hurrengo kanporaketa jokatzeko, errentatxoa lortzeko gaitasuna duten gaur Anoetan. Hori dena Euskal Telebistan ikusgai. Eskerrik asko eta ondo bizi.